Haupa, Julen Ribas naz, marrazkilarixa eta nire azken lana aurkezten dutzuet. Galdu dena, azaldu da ia. Liburu hau Ikaselkar argitaletxearekin argitaratzen du, Garazi kamioaren testuekin eta nire marrazkiekin, eta portadako lau gazte hauek die liburu honetako protagonistak. Gazte hauek hiriburu batetako parke batien dauz, eta elkarrik galdezka dabiz ea beraien heldu edo nagusiak nun galdu bote dien. Liburu honetarako akuarela aukeratu dut teknika modura. Nik uste dut laguntzen dutzala, hiriaren argitasun horrei eta parkearen organikotasun horrei. Eta zentzu horretan asko eskertzen dut argitaletxeak emandako konfidantza eta sormenerako kidoten askatasuna. Ni pertsonalki oso pozik nau liburuarekin. Eta espero dut lan hau zuen gustoko izatea. Beste iparik, eskerrik asko zuen atentzioagatik eta beste bat arte.